Bueno, baina bera da, bai, tu lankiderako eta. Errekorra lortu gauen, 73 lan jaso zauen spotek. Eta aurkezpenak baino lehen, azken urte hauetako spotik onenak gogora ekartzen hasiko gara bai. Aurrera bideoa, beraz. Hemen ikusi... Edertasuna barnealdean dago. Etorri eta ezagutu. Zer lirateke gure film gustokoenak palomitarik gabe? Arruntak, txokolatezkoak, koloretakoak, gurinezkoak. Zer litzateke modernitatea zahartzarorik gabe? Euskara akatzik gabe, ergatiboa. Nik baldintza. Bagina. Mugagabea. Hainbat akat. Ta hain gustoko duzuna bestia ñabardurarik gabe? Anistasunak gu egiten gaitu. Edertasuna barnealdean dago. Etorri eta ezagutu. Zer lirateke gure film gustokoenak palomitarik gabe? Arruntak, txokolatezkoak, koloretakoak, gurinezkoak. Zer litzateke modernitatea zahartzarorik gabe? Euskara akatzik gabe, ergatiboa. Nik baldintza. Bagina. Mugagabea. Hainbat akat. Ta hain gustoko duzuna bestia ñabardurarik gabe? Anistasunak gu egiten gaitu. Argi guztiak amatatzen direnean, bizirik jarraitzen duten bizitzak pantailaren beste aldean desagertu egiten dira. Nonbait, igo duzun argazkiarekin, idatzi dituzun hitzekin. Errealitatea margosten igarotzen ditugu egunak, eta filtro batekin apaintzen ditugu arratsalde grisak. Benetan nor garen eta zer izan nahi dugun ez dakigu jada. Gizaki programatuen belaunaldia gara. Hau bain larria, gaur egun, sare sozialen inguruan dagoen dependentzia. Eskerra gu horrelakoak ez garen. Gabe, eta orduan, bueno, Euspoten sustatzaile eta antolatzaile taldeko ordezkarixak aurkeztuko ditugu. Anelore Estala, Aretxabaletako udaleko ordezkarixa, Goio Arana Mondragon Unibertsitateko Ikusentzunezko Fakultateko ordezkarixa, Garbine Mendizabal, Gipuzkoako Foru Aldundiko Hizkuntza Berdintasunerako zuzendaria, eta bere onduan Gari Bartzabal, Arizemendi Ikastolako ordezkaria, eta azkenik hemen Iker Etxebarria Mugiment Euskadiko kidea. Eta ni neu Arantzazu Lagunila, Arteman Komunikazio Agentziaren zuzendaria. Eta Garbinerekin hasiko gara, Garbine, Gipuzkoako Foru Aldundiak babesten dago Euspot, eta zertarako uste dozue garrantzitsua dela Euspot, eta segatik
aurten ere besten jarraitu, ez da? Bai. Bueno, esaten duguna da, iragarkik geroz eta... Bai? Baina ez dakit entzuten. Iragarkik gure inguru guztia hartzen dutela, telebista irratiez aparte, kaleko paretetan, autobusetan, mugikorretan, zer esanik ez, eta hizkuntza askotan etortzen zaizkigula iragarki horiek, eta euskeraz ere bai batzuk, esango nuke gero eta gehiago, eta horixe dela gure helburu, ez da, euskerazko iragarkik sustatzea nahi dugu. 8 urtez egin dugu lankidetzan hau, eta gero eta lehiakide gehiago, eta gero eta lan hobeak aurkezten direla esango nuke, gazteek aurkezten dituzten lanak. Nabarmena baita gazteentzako bi ezaugarri ditula ikusentzunezko mundu honek, ez? Berehalakotasuna eta erakargarritasuna. Eta ideia fresko, divertigarri eta esango nuke oso erakargarriak aurkezten direla, eta euskerak ere espazio horiek behar ditu, ez? Besteak beste. Espazio berrik, baino freskok eta irudimen handikoak. Eta horregatik bultzatzen dugu. Aurtengo gaie aukeratu da batzordean, eta guk animatzea bestik ez daukegu parte hartzera. Gaia, ez da, urtengo gaia, 2019ko gaia, zuke esan dozu, aukeratua izan dela, eta hemen atzian ere ikusi dezakezu zein dan gaia, jarduera fisikoaren onurak mugitu eta bizi bez lelopean, aurkezten dugu aurtengo Euspot lehiaketan, eta Garbinek komentatuta duen aritxik be, ikusentzunezkoak, gazteak, freskotasuna, bizitasuna, Goio, ikusentzunezko Mondragon Unibertsitateko ikusentzunezko fakultatearen ordezkari gisa, zerk behar dau lan irabazle horrek? Zer premiatzen da edo ze iragarki motak irabazten dau Euspot? Bueno, lehenik eta behin, bat etorri behar da, oinarrietan jarritako, hori, oinarrietan ez da, baina betik, alegintzen gare, apur bat, sormena eta zelabait esperientzia erakargarri bat planteatzia 20 segundotan, 20 eta 30 segundotan ez da, baina batez be hori ez da. Gaiarekin lotuta, eta ondo eskonduko dala, eta guk zabaldu nahi dugu mezu horrekin ondo eskonduko dan, mezu berri bat, eta zelabait erakargarria ez da animauko duena, jentia kasu honetan, kirola, modu osasuntsuan egitera, ez da. Hori, apur bat, lotzia, oinarriak, eta modu erakargarri baten, eta apur bat, esperientzia positibo moduen jarriko duena guk planteatzen dugun gaia, ez da. Hori gainera, 20-30 segundu bitartean, ez da? Ez dela zera makala, ez? Erronka potentia da, 20-30 segundutan, gaur egun ikusentzunezko arloan oso pieza txikiak sortzen dira, eta oso ohikoa da ere, gaur egun bizitu egon gizartean nahi dugu dena askar eta momentuan jasotzia. Orain ikusiko ditugu, zeintzuk dian, Euspoten aurkezteko lan horrek izan behar dituen baldintzak eta epeak eta guzti hori, bai? Aurrera bideoa. Euspot.eus webunean dauzkagu,
30 segundutako iragarkiak dira landu beharrekoak eta maiatzaren 15 da lanak aurkezteko azkeneko eguna. Eta Euskarazko spot lehiaketak daukan beste berezitasun bat da, lehiaketaz haratau gizartian be eragin nahi dauela, ezta? Eta kasu honetan, gaztietan eragin nahi dauaz Euspotek, ezta? Horretarako esfortzu berezi bat egiten dugu eta badaukagu be BH Clip saria 14-18 urte bitarteko gazteek lortzeko aukera dauketena, ezta? Gari, gaztiekin zela lantzen, ze importantzia dauka ikusentzunezkoak gaur egungo gaztiekin, ezta? Eta segatik da garrantzitsua formatu honetan hastea eta sormenean hastea gazte hauek? Bueno, lankideak aipatu gabe moruen ez, gizarte honetan gaur egun izugarrizko lekua dago ikusentzunezkoak, gure baiaran bertan, 1000 aukera dauz, dauz unibertsitatea, dauz enpresa, dauz komunikabideak, 1000 aukera dauz, ez, lanerako. Eta gero gaztientzat oso erakargarria da mundua, ez? Ontsa esan dugu oso azkarra diela, daukon gailuekin, gaur egun 10-12 urtekin ikasle danak mugikor badako internetakin, baliabide horreikin, ez? Olako gauzak inalizeteko. Eta orduan, guk aspaldi ikusi da oso garrantzitsu izan daitekeela mundu hau gure ikaslientzat. Garbi dau, danentzako erakargarria ez dela izango, ez? Baina bai, jente askorentzako. Orduan, euskera, gu bizigaren gizarte honetan eta ikastolagaren einien be, emutetza den garrantzia, gure identitateekin daukon eraginakin, euskera eta euspot, espotak itxian hau, oso ideia ona pentso jakun, eta oso erakargarria ikasleekin lantzeko, gero euren irteera profilien, batxiergotik urte den dienien, jantzita goteko, gizarte honetan, ez? Eta adibidea bai hor dauko, ez? Gu hasi ginen BH Clipekin bai, onjala ez tegit 8-10 urte, eta lehengo edizioa irazien gure ikasliak, enpresa sortu daue, horren ingurukoak. Eta gaur egun horti bizidia, ez? Orduan, mundu honetan abanikua oso zabala da, eta guk uste du gure ikasliekin lantzeko oso importantia dela. Eta gero uste du oso baliagarri izaten dela ikasliekin lanketak itxeko aukeratzen ditugun gaixak, ez? Normalian nahiko sakonak izaten dira, eta horre joku emuten da gure ikasliekin be, ez bakarri ikusentzunezkoa lantzeko, baizik eta beste gauza batzuk, ez? Eta hori da gure autua. Bai, egisa da, gaur egun, gizarte, bai digitalizatu eta azkarrenetan bizi garela, garrantzitsua dela be, etorkizunean ez dakigu ze gauza etorriko dian, ze baliabide izango ditugunez, baina ze garrantzitsa dan, sormena gai baten bueltan ez, gauzak hausnartzia eta modu kreatibo baten, berritzaile baten, arreta piztia, ez? Beste batzuengan arreta piztia. Eta arreta deitzen dauena baita da, anelore, Aretxabaletako herrian, ez? Izan hori direla, orain arteko behintzat, sari banaketa ekitaldia izan dela, Euspoteko sari banaketa ekitaldia han izaten da, Aretxabaletan, aurten ere han izango da, maiatzaren 30-ean, aretoa bete-bete egiten da, eta han bizitzen da girua, bikaina izaten da, ez? Ikusten da jende gazte asko, jendea oso pozik ateratzen da ekitaldi horretatik. Aretxabaletak zer dauka berezi edo Aretxabaletako udalak segatik sustatu zuen baita, ez? Euspot, zer daukatzue horren inguruan? Nik oso simple eta oso motz esango dut. Nik uste oso importantea dela, eman zen pausoa, eta pauso hori etorri zen, ez dakit, uste batetik eta uste sendo batetik, eta da, euskerazko sorkuntza bultzatu behar dela, eta lagundu behar dela, eta euskarazko sortzaileak. Sustatu, animatu, eta gero baliatu. Sortzaileek egite duten lan horiek baliatu. Kanpotek ibili gabe, hemen ere badaukagu, lehen esan dena, freskotasuna, aberastasuna,
eta mundu honetan ere badago nun harakatu, eta urrutira joan gabe gainera. Eta orduan hori da udalak egin zuen eta egiten jarraitzen duen apostua. Eta eskertzekoa oso. Eta gainera, komentatu duguna, ez? Lehiaketa izatetik haratau badauka beste funtzio bat Euspotek eduki izan dauena, eta da nolabait gizartean eragitea eta gizarte eragileekin ere aldanean jardutea, ezta? Eta horregatik gaur hemen dauko Mugimendu Euskadiko ordezkarisa, Iker Etxeberria, aurten tokatu zaigun gaia, Euspotek landuko duen gaia da jarduera fisikoa, ezta? Eta jarduera fisikoaren onurak. Zuek hortan buru belarri ari zarete, ez? Zuen egitasmo hori eskartuko nizuke motz azaltzea zertan ari zareten eta segatik dan zuendako ere garrantzitsua Euspot moduko lehiaketa batek erakustea, ez? Ze garrantzia den jarduera fisikoa egitea eta horren inguruan gure ekimenak zuei laguntzerik baldin badaukago, asko ze hobeto, ez da? Konta iguzu, Iker. Bai, bukaeratik hasteko, guretako esan duzu moduan oso garrantzitsua da sensibilizazioa, ez? Gai honen inguruan. Ematen den informazio eta egiten den komunikazio guztia beharrezkoa da gizartea sensibilizatzeko jarduera fisikoaren beharraz eta garrantziaz, ez? Eta zentzu horretan, nik gogoratzea nahi dut, mundu mailan osasunaren mundu erakundeak jarduera fisiko eza eta sedentarismoa dituela 4. postuan hiltzeko arrisku faktoren artean. Orduan, osasunen aldetik oso garrantzitsua da, jarduera fisikoa egitea. Zergatik zer gertatzen ari da hau horrela izateko? Bizi ohitura berriak eta gizartearen garapenak orokorrean, garapen teknologikoak eramaten gaituela gutxiago mugitzera. Orduan honen aurrean estatuak, mundu guztiko estatuak neurriak hartzen ari dira. Eta planak eta ekimenak martxan jartzen ari dira, hemen Euskadin egiten ari garen bezala mugimentekin, ez? Orduan, plan hauen helburua zein da? Jendea mugiaraztea, sensibilizatzea eta hori garrantzia emotea gai honi. Honek osasuna dauka, onurak ditu osasunaren gainean, baina ez bakarrik osasun fisikoaren gainean batzutan uste dugun bezala, ez dakit diabetesa edo hipertensioa moduko gaitzen aurrean, baizik eta onurak ditu osasun mentalean eta osasun sozialean ere bai, ez? Onurak jarduera fisikoarenak, esan dezakegu, erabatekoak direla, eta esaten dezuen bezala lehiaketaren izenburuan, mugitu eta bizi, ez? Zoriontsu izateko bide bat izan daiteke, ere jarduera fisikoa burutzea, ez? Eta aktibo izatea. Eta, aipatu nahi nituzke, gomendio batzuk ematen direla jarduera fisikoaren inguruan, esaten dugu aktibo izatea, baina zer da aktibo izatea, ez? Zenbat jarduera fisiko egin behar da. Gomendatzen da, haur eta gazteetan, egunean gutxienez 60 minutu egitea, jarduera fisiko bizia edo moderatua, eta persona nagusietan eta persona adinduetan, astean gutxienez 150 minutu jarduera fisiko moderatua, edo 75 minutu jarduera fisiko bizia edo bien arteko konbinaketa. Eta baita ere ahaztu gabe indarrariketak edo jarduera multikomponentea, adin batetik aurrera ahultasuna saiesteko ezinbestekoa da indarra lantzea. Eta orduan hori izango litzateke, persona aktibo bat izatea. Eta proiektuaren inguruko informazio gehiago mugimente.eus elbidean aurkitu daiteke, edo abildua Mugimente Euskadi elbidea jarraituz Twitterren, eta berriz ere eskerrak ematia gai hau aukeratzeagatik eta sensibilizazio honetan lan egiten duzuelako eta guri laguntzen diguzuelako. Eskerrik asko zuri, Iker. Maiatzaren 30an egingo dan sari banaketa ekitaldira gonbidatuta zaz. Eta, honekin agurtuko ditugu gure ordezkariak. Aktibatu dugu jada Euspot,
eta aktibatu gaitezen gu, altxatu gaitezen, gero oin zera familia argazkia egiteko, bai? Eskerrik asko.